Eta faktorian gaur gonbidatu gurekin Noel Danju, Eusko Jaurlaritzako Ogasun eta Finantza Sailburua. Danju jauna, egun ongi etorri. Egun guztioi bai. Egun seinalatua, gaurkoa efemeride seinalatua, Franco hil zela 50 urteari gara gaur irratian gogoratzen, eta Euskal Herrian jende asko ari da hori gogoratzen, eta jabetu garaz urte hartan jaio zinelazu, 75ean, zer kontatu dizute garaiari buruz etxean? Bueno, ni egia esan nintzen kontziente izan, hilabete nik abuztuan jaio nintzen, beraz, denok dakiguna, ez? Eta horren ondorioak, 50 urte ditut, oseak, oraindik ere sumatu ditugu lehenengo urteetan, gaztea izanik, eta, bueno, hobe astutzeanik eta alik eta urrunen egotea hobeto. Gaur egungo egoera politikoan, zure zeregina aurrekontuak negoziatzea da. Aste honetan bertan lehen bilera erronda bat egin duzu, oposizioko alderdi politikoekin. Bigarren errondarik izango da? Guk astelenean hori da lehenengo erronda egin genuen, entzun genitun, jaso genitun, eta entzun genitun beraien proposamenak, beraien esplikazioak, eta gu orain egun hauetan aztertzen egon duea, eta erantzuna emango diegu beraien proposamenei aste honetan bertan. Beraz, kontaktuan gaude, eta harremanetan gaude, eta noski baietz erantzuna emango diegula, eta ikusiko dugu ea nolabaiteko itxaropenik dakaten ere aurrera jarraitzeko ala ez. Zuk badaukazu itxaropenik? Badago akordio aukerarik? Bueno, akordio aukerako badago, nik uste badagola baten bat zeozer urrunago ikusten dudala, baina badaude interes puntu komunak, elkar ditugunak, agian hori lortzeko modua hor dago diferentzia. Orduan nik uste, oraindikan hizketan jarraituko degula eta ikusiko dugu. Zuk aurrekoan esan zenuen, alperrik negoziazioetan luzatzerik ez zuela merezi. Borondaterik espaldin bat zegoen, ez zuela merezi luzatzerik. Horrek esan nahi du, borondatea ikusi duzula akordiorako? Horrek esan nahi du, oraindikan ez dakagula argi, badakiguna da, ikuspuntu, ambizio komunak ditugula batzuen artean, eta oraindik ikuste geratzen dena da guk proposamena jartzea, esplikatzea eta hurbiltzen garen. Bai, itxaropena oraindik badago, baina bai ere esan behar dut, adibidez astean zehar, berriz ere egon diren adierazpenak egoera ere esaten digutela, egoera predisposizioa ere ez dugula argi ikusten besteen aldetikan. EH Bildurekin, Alderdi Popularrarekin eta Sumarrekin elkartu zinen. Noren proposamena da gertuen ikusten duzuna? Norekin egon daiteke gerturatzeko akordioa? Hori bakoitzarekin nik uste ulertuko dezutela lehenengo beraiekin erantzun eman bar diegula proposamenei. Nik uste errespeto pixkat egon bar dela, diskrezioa ere, lehenengo gure artean hitz egin eta gero ez dut arazoik esango eukiko esplikatzeko zer gertatu den ala ez, baina aste honetan bertan berriz ere emango diogu gure azterketaren emaitza, gure proposamena edo gure ikuspuntua, eta hor argituko dugu ea aurrera jarraitzen dugun, ala ez? Joan gaitezen orduan alderdiek proposatu zuten zer iruditzen zaizuen ikustera, EH Bilduk esate baterako etxebizitzari lotutako proposamena eramendu nagusiki, eta industriarako zorpetzera joko duzuen bezala, EH Bildu planteatzen duena da, zorpetzea handi bat, 1.000 milioi euroko zorpetzea, eta etxebizitzara bideratuko den funts bat sortzea hortik. Egingarria iruditzen zaizu? Bueno, nik uste biek konpartitzen degula etxebizitza gaur egun prioritate badela, lehentasun badela. Eta gero, hori nolabait neurriak hartu behar ditugula hori konpontzeko, ez? Nik uste guk hartzen nahi gerala neurriak, ez bakarrik puntu hontan, etxebizitzako funtsa, guk ere hortan lanean gari gera, baizik eta neurri gehiago kontutan eduki badira, ez da neurri bakarra, ez da. Eta, gero sorpetzerena edo ez sorpetzerena lehenengo, nik uste datorren urteko aurrekontutaz hitz egiten egea, ere zer egin daiteken datorren urtean ala ez, hori da garrantzitsua ere, esan nahi dut ambizioa, guk ere ambizio handia dakagu, gure funtsa, naiz eta datorren urtean 20 milioi euroko partida bat prestatu, ambizio handioko funtsa bada. Beraz, gero horretarako zorpetzea eskatu behar den edo
gaurtikan edo 2026 hasieratikan eskatu behar den, hori ikusen jongo bera, ez? Hor kontutan eduki behar dugu ere, rekurtso batzuk eukitzea eta gero ez egotea konpasatuta inbertsioekin ez daka zentzurik, etxeak egitea, eramaten dute hilabete asko, azten zarenerako, eta beraz, nik uste, eskatzea ala ez, sorpetzea eskatzea ala ez, horrez dago diferentzi nagusia, baizik eta ez dugu, ez dut ez gerala obsesionatu bar, sorpetzea eskatzea ala ez, baizik eta zer egin nahi dugu, nola ze ambizioarekin, eta hor agian elkarpuntuak eduki ditzakegu. Beraz ondorioztatzen dut, proposamena etzaizuela erabat baztergarria iruditzen, horren gainean negoziatzeko oinarri bat egon daitekela. Bueno, guk elkarritzingo dugu, nik uste hormen kasu hontan etxe bizitzan koinzidentzi badakagu, eta gauza da, detailetan sartzea eta ikustea, zergatikan batzuk ikusten dugu modu batera eta bestea bestera. Zeren eta denak ados baldin bagaude, etxe bizitza garrantzitsua dela eta nolabait neurri bereziak hartu behar direla, hor, kasu hontan, hor behintzat puntu bat daukagu elkarrekin jarraitu alizateko, baina ikusiko dugu, hemen batzutan izaten da hori, detailetxoak edo ze bide horria jarraitu behar den, horiek izaten dira, adostu behar diren gauzak. Aurreko astean hemen Peio Etxandianok zalantzan jarri zuen benetan gobernuak eurekin akordioa lortzeko borondaterik baote zuen, aste honetan Otegi berak esan du uste duela ez dagoela, ulertu behar dugu baietz badagoela EH Bildurekin adosteko helburua? Bueno, beraieri ere galdetu behar zaie, ez? Baina, ez dakit, ulertu behar da beduk adierazpena nik lehen esan dut, ez? Guk astelenean jaso genuen proposamena bat, aste honetan zehar ere bai, modu horretako adierazpenak daude, egia esan ez da egoera hoberena, ez? Baina ikusiko dugu, beraiekin berriro aurkeztuko dugu ere gure azterketa eta ikusiko dugu. Alderdi Popularrarekin? Proposatu dizuena zer iruditu zaizuen? Nik detailetan, esan bezala nik uste detailetan sartzea ez dela proposena, respeto bat eukitzarren beraiek. Nik uste gure aurkeztu dugun aurrekontuen proiektua herri honen kezka nagusiei erantzun ematen dela, eta baita ere, etorkizuneko herria prestatzeko erantzuna ematen nahi garela, inbertitzen nahi gara, datorren gaztentzako usten dugun herria, herri kompetitiboa izatea, enplegu honekin, ongizatearen mantentzeko, eta orduan, badaude hor, esan bezala, badaude hor, nik uste, puntuak non konpartitzen ditugun, baina gero moduak batzutan izaten dire diferentziak markatzen dituztenak, ez? Nora nahi ere, zuku espero duzu aste honetan erantzungo diezue, eta aste honetan argituko dela negoziazionek aurrera jarraitzen duen ala ez duen jarraitzen. Hemen bi parte gaude, gobernua gaude eta beraiek ero ikusi beharko da. Aurrekontuen zenbaki begiratzen baldin badiegu, zuek gorakada nabarmendu duzu, aurtengo urtearekin alderatuta 0,4 gehiago izango direla datorren urteko aurrekontuak. Ela sindikatuak kritika gogorra egin dizue, esanez horre propagandatik asko duela eta ikusita ekonomia nola hasiko den, benetan hazkundea 1,6koa bakarrik dela eta are gehiago hezkuntzan edo osasungintzan murrizketa daudela. Irakurketa horri nola erantzungo zenioke? Ni uste batzutan nazten ari garela kontzeptuak, ez? Elak esaten dunean, edo esaten baldin badu, 1,6a handitu behar duela, eta ez 0,1. Nik uste hor, nazten nahi garela, PIB nominala edo PIB reala, esan nahi dut 0,1 noski da inflazioa kontutan eukita. Baina, daukagun hazkundeak 0,1 adibidez osasunean, aurrekontua, nik uste, PIB-ren hazkundearen baina handiagoa dela, eta gainera ez da bakarrik zenbat rekurtso jartzen ditugun hor, baizik eta Martínez sailburu hori entzun izan diogu, batzutan ez da diruan kontua, baizik eta beste arazo batzuk ere daude. Eta hezkuntzaren zentzuan, hor
nik ere esango nuke alde batetikan hau oso saia intentsiboa dela pertsonalean, eta pertsonalaren hazkundean gain badaudela hor gai garrantzitsuak non handitzen aiden partidak, ez? Etxe bizitzaren gaira bueltatuta, aste honetan zer esana eman du, Zedarriak foroak egindako proposamenak, Euskal Gizartea eta Enpresa Foroak 10.000 etxe bizitza merkaturatzeko 42 neurri proposatu ditu, eta horien artean bat izan da batez ere jende askoren arreta bereganatu duena, adinekoi etxe bizitzak erosi, bizi diren bitartean bertan bizitzen utzi, eta ondoren funts horiek alokairura ateratzeko proposamena arrisku kapitaleko funtsen bidez. Egingarri iruditzen zaizu proposamena? Bueno, saia da honi erantzutea, nik beste, alde batetik esan behar da, proposamena nik uste dut ongi dagola, sortzea proposamen hau, Zedarrian partez, gero errealitatea komplikatu xamarra da, segurazki ere pentsatzen nahi gera, 75 urtetik gorako pertsona pentsatzen nahi gera, ere ondo kontutan eduki behar dugu gauza hauek ere bermeak egotea esan nahi dut, segun zein pertsonak helduak eta bar, nik ezagutzen dut esperientzia, lehen deitzen zena hipotekas inversas, eta antzeko zerbait zen, bankuak etxe bizitza erosten zuen, eta bizitzen zinen bitartean, usufruktoa uste zitzizun bizitzen, ez? Eta badakit hori oso kritikatua izan duzela, ez zuen exito handirik euki. Kontzeptua ondo dago, gero batzutan, gero ikusi barko da. Baina, ezin dit, valorazio errez batekin. Finantza lorrean, Euskal Finantza Aliantzaren mugimenduak ere aztertu nahi genituzke, talgon parte hartzeko operazioa hasieran ustezena, baino goraberatsuagoa ari da izaten, egintzat eman daiteke, itxitzat eman daiteke? Jo, guk eukidegun esperientzia, honik esperientzia eukitzen dena, inoiz ezin dugu egintzat bota, baino bai ezin dugu oraindikan hemen brindis bat egin hau lortu delako, oso zailtasunak eta egia esan zailtasun asko sortzen jundira, baina nik pentsatzen dut ja oso ondo, pentsatzen dugu gobernuak hau ja ez daka bueltarik, ez? Nik hor ere argi esan dugu eta izan dugu momentu guztitan hau proiektu estrategiko bat dela. Hau herriarentzako proiektu oso garrantzitsua dela, lanpostu asko daude, sektorea bera ere oso garrantzitsua da, eta nolabait nik uste ja oso aurreratuta dago, sorpresa handiago marko luke, eta ez dut kontemplatzen. Operazio. Eta ze urrats falta dira brindis hori egiteko? Bueno, hau lehenengo gauza konbokatutorik dago akzio duenen batzarra bat, abenduaren 12an, azken finean talgo pribatua da, eta akzionistak aprobatu bartute batez ere hor finantzak eta birfinantzaketako operazio hau, behin hori aprobatuta, egia esan ez sinatzea besterik ezen geratuko. Espainiako gobernuak aste honetan esan du, garrantzitsua dela Euskal Aliantzaren parte hartzea, puente ministroari hori entzun diogu, baina gero aldi berean esan du baita ere, Espainiako gobernuak administrazio kontseilu hortan eserleku nahi lukela, eta gaineratu du talgori beste isun bat ere etorriko zaio, 107 milioikoa, horrek komplikatu dezake zerbait? Bueno, komplikatu dezake zerbait, nik uste gauden puntuan ezetz. Dituen eskaerak, talgok dituen eskaerak, garantia bada, eukiko dituen fakturaziorako, plan industrial bat hor martxan jarriko da, eta ez dut uste puntu hontan hori arazorik izango denik. Ondo iruditzen zaizu Espainiako gobernuak esarleko bat izatea? Gai hortan, nik ulertzen dut ere akzionistak dianak euki dezaketela, normala den bezala, baina horik erabaki beharko du talgoren batzarra. Azken finean, inork ez du jartzen, proposatzen dira, eta talgoren batzarran, akzionoduen batzarrak erabakitzen duna da, ez da inor, baina, Euskal Finantza Aliantzak 156 milioi euro jarriko ditu, Jaurlaritzak zehazki zenbat hortik? Hor, talgo operazioa. Nik uste esan degula, hor alde batetikan akzioak erosten 55 milioi
direla, eta bestalde ekarpenen bitartez hor ere gero finantzaketa bat dago, non 124, hor harrapatu dezu pixka bat, baina esango dizun beste 30, rolako zerbait. Nahi badezu, Iñaki... 75 milioi euroren bueltan gutxi gora bera jarri beharko ditu Jaurlaritzak hortan. Eta arriskua zenbaterainokoa da hartzen dena? Arriskua? Bai, inbertsio horrek gero emaitza ona emanez, eta... Hori da, akzionista den bakoitza eta enpresario bakoitza badaki arriskua zein den, ez? Bueno, pues Euskal Herriarentzat ez da bakarrik jartzen ditugun diru kopurua, baizik ere askoz era handiagoa. Baina nik hor, lasai egongo nintzen, alde batetikan, garrantzitsua da ere esatea, guk inbertsio egiten dugunean ez dugu errentagarritasun finantzerioa bilatzen ari, noski egon mardula, bestela ez da epe luzean enpresa bat mantentzeko gai izaten, errentabilitatea behar da. Guk ez dugu hori bilatzen, ez? Eta hor, errentagarritasuna ere soziala, lanet postuetan, eta bar dago, horregatik guretzat oso estrategikoa iruditzen zaigu, eta ze kalitatezko lanak sortzen duen hori, ze katea, hornitzaileen katea dagoen atzean, eta bar. Jose Antonio Jainaga da, partzuergo horretan parte hartuko duen beste enpresarietako bat, Auzitegi Nazionalean badakigu bide bat irekita dagoela, berak esan du Israelera altzairua saltzearen kontu horrekin dena legearen barruan egin dela, eta Jaurlaritzak babesa eman dio. Nola nahi ere Auzitegi Nazionalak jarraituko balu bide horrekin eta epaiketa batera iristeko bidea egingo balu, horrek harremana birplanteatzera eramango zintuzkete? Nik uste argi esan degula, hemen bi gai guztiz ezberdintuta direla, ez? Gauza bada guk talgo proiektua aurrera ateratzea, plan industrial batekin, eta hau guretzako oso garrantzitsua da. Eta gero, errespeto oso eduki behar dugu gertatzen nahi dena auzitegian. Nik uste Jainagak esplikazioak, informazioa eman dula, bai auzitegian, baita justu horreman ondoren konprometitu zen bezala, baita guri ere, zuzenean, eta baita ere bideo batekin zuen, eta salduzun, esan zuen bezala. Eta hor, emandako informazioa nolabait ere argitutu ikuspuntu juridikotik edo legalatik ez dakala dirudienez, defentsa bat dakala. Nik pentsatzen dut hemen, guk esplikazio horiek iruditzen zaizkigu zentzuzkoak, baina gauza bat bestarekin ez dakazer ikusirik, eta nik uste utzi bar degula prozedimendu judiziala aurrera jarraitzea, eta espekulazioetan ez gehu sartu bar, ez da prejuiziotan, eta bar. Enpresak errotzeari buruzari garenez, Ubesko errotzeko aleginean hainbat inbertsio gile ere ari dira, funts hainbat batu dira, Jaurlaritzak ze paper izango du horretan? Jaurlaritzak erraztuko du operazio. Guk hor eskatzen, guk operazioan gain informazioa dakagu, noski, eta gure aldetik lagunduko dugu alden neurrian. Finantzazioa behar da, finantzazioakin, edo desde logo hemen enpresa euskaldun bat, Euskal Herrikoa, non nazioarteko funtsa bat barruan sartu zen, errentagarritasuna, normalean fondo hauek errentagarritasuna bilatzen dute, 5, 6, 7 urtean zehar, gero ateratzeko, guretzat oso balioan jarri behar dugu euskal agenteak egotea eta hemen Euskal Herriko agente ezberdinak egotea eta hori hemen errotu nahi izatea. Nolabait ere arrisku hori murrizteko pausu bat egiten nahi dira eta guk hor lagunduko du. Beraz, Jaurlaritzak lagundu egingo du, finanziazioa alorrean parte hartzerik ez zarete kontenplatzen ari. Iñaki ikusiko dugu. Hau ikusiko dugu nola bukatzen den hau, zein puntutan dagon, eta gure aldetikan
gure intentzioa laguntza da. Egunotan, zerdan kasuaren bueltan, Akziona enpresa ere albiste da, Akzionak lortutako kontratu publikoetatik eskupekoak ematen zitzaizkiola ustelkeria sare hori dio Guardia Zibilaren txostenak. Kasua ulertu zenean Jaurlaritzak barne kontaketa bat egin, eta esan zuen Akzionak azkenengo 5 urteotan 5 bat esleipen izan dituela, 189 milioi eurokoak. Azken hilabeteotan kontaketa horretan sakondu duzu, datu berririk agertu da? Ez dugu gehiago sakondu. Hor azterketa sakon bat egin genuen, ez bakarrik Akziona, baizik eta begiratu genuen urte askotako kontratazioak eta lasaigatu ginen, baina ez dugu gehiago sakondu. Akzionak aste honetan kargutik kendu du Penintsula Iparraldeko arduraduna, Olarte Sanz jauna, epaileak inputatu egin du, eta Jaurlaritzaren lizitazio askotan bere izenetan aurkeztu izan dira proposamenak. Ez dakit Jaurlaritzarekin hartu emanen bat izan duen? Ezin dizut gai hortan, ez dakidalako, ez nahi ez dudalako, baizik eta ez ditut detailerik. Nik bai esan aldet guk Eusko Jaurlaritzatik konprometitu ginen ahalik eta azkarren azterketa bat egitea. Gure denbora eta lana eraman zegoen, eta egia zen ez dugu indiziorik aurkitu zertaz, beraz lasaigatu gera, baina noski, zeo zer gehiago sortuko balitz, hemen hau ere, guk ere lehenengo gauza interesatzen zaigu jakitea zer dago, baina lasai egon gaitezke. Iruditzen zaizu neurrira bat hartu beharko litzatekeela ustelkeria kasuren batean nahastutako enpresak lehiaketa publikoetatik parte hartzea saiesteko? Nik uste dut, gaiak ez dakit balorazioa edia, nik argi dakat guk parte hartzen dugun enpresetan parte txikia dakagula, eta zentzu hortan enpresak ere helduak dira beraiek neurriak hartzeko, eta neurriak eta protokolak daude, beraz, zentzu hortan ni lasai nago. Azken kontu bat, zer esana ematen ari delako garraio publikoko deskontuak luzatzeko aukera, Bizkaiko Foru Aldundiak otsailera arte luzatu nahi zuen 20% deskontu hori, baina azkenean Bizkaiko Garraio Partzuergoaren bileran etzen neurria aurrera atera, besteak beste zuen saileko ordezkariak ez zirelako joan, antza segurtasun juridiko ikuspuntutik kezkaren bat dagoelako. Zer da kezkatzen zaituztena? Orain arte, nik lehenengo gauz esan behar dut, harritutan nago nolako zarata montatzen diren, olako gauzekin. Nik uste lehenengo gauza, segurtasun auki behar degula egiten ditugun gauzatan. Ezin dugu segurtasun juridikoa noski, eta konbentzituta egon behar gaude ondo egiten nahi garela. Ez dagoela voluntaterik hau aurrera ateratzeko. Ez da hori, ez? Eta nun dago ezberdintasuna, gauza teknikoak dira. Orain arte, egin diren deskontuak edo hemendikan jarri diren, Euskaditikan jarri diren deskontatako dirua, aterki juridiko baten azpian zeuden, Real Dekreto baten azpian ez da egon, ez dire egon, azkeneko urte egon du diren momentuan deskontuak beti izan du dira, Real Dekreto bat egon du da, eta horren azpian gero guk deskontu batzuk jarri ditugu ere Euskaditik. Kasu honetan ezberdina da, aurreratzen nahi gera. Orduan, segurtasun guztia eduki nahi genuen zentzu hortan, ez da besterik. Eta Eusko Jaurlaritzak ez geneukan segurtasun hori, eta nik uste mugikortasun saila ondo representatzen naizela gure egoera. Hortan, orain, pausoak ematen nahi gera, eta nik uste pixkanak argituko degula gauza hau, eta momentuz lasaitasuna. Modua egongo dela deskontu hoien luzapenerako? Deskontuen luzapenerako nik uste pausoak ematen nahi gera hori argitzeko, eta denboraren gauza dela, eta denbora dago ere bai deskontu horiek aplikatzeko urtarrilaren batetik. Orduan, horregatik esaten harritzen duela, alarma sortu den alarma, edo zarata ulertzen dut, baina gauza hauek normaltasunan barruan sartu beharko lirateke. Manuel Danju, Jaurlaritzako Ogasun eta Finantza Sailburua, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. 9 jo berri dira.